Bueno, ikusten dugu ja hemen txupinazorako dena prestatzen ari zaretela, nola datozte urtengo Larrauleko festak? Dana gaurten gora behi da gaude, egualdiak aguantatzen dut, baina bestela ondo. Oain guk txupinazo prepatzen egin bitartean beste batzuk amaiketakoa prepatzen nahi dituk eta ja pizkat festa giruan hasteko. Eta urtero bezala, Peio Joseperen bisitera izango da, ez? Bai, guan kanpandorretikoan jatxiko dugu eta udaletxeko balkoian jarri festa guztik guri zaintzeko. Eta bestalde, festetarako ze asmo duzu, ze gitarra edo? Urtero bezala, ongo da, normal, bestotan jarri deguna, zikira faria, herria faria, musika ongoa, igandian pertsolarik eta ongo dira, eta aurten jarri dugu gauz berria bezala, laruma boitzen ongoala, Gipuzkoako Federazioak arku tiraketan erakustaldi ingo digu. Eta gero, behin arku diferentien erakusketa inda gero, gero horaz azaltzegan herritarrak edo ikusleak probatzeko aukera izango du. Eta beti bezala, gazteentzat, helduentzat, adin guztieko jendearentzat prestatu da, ez? Denentzako, ume txikintzako gehien bat ostirala dago prestatuta, bere puzgarrikin eta beraien maskariakin, eta gero beste gitarra guztik gazte eta helduentzako izango da. Bueno, esan dutenez, orain lainotuta dago, baina txaldainia gora egin gomendu eguraldiak, Bai, galtza motxak eta nikik eta prepauta, euskau eguraldi hona bera saltzea. Ez durotuz gara arriskutsugoak, hotzen jarraituta, ekarri zatoak.